Ibai Alzaganaz, Mungiako EH Bilduko kidea eta zinegotzia, eta talde politiko honen bozeramailea Mungiako udalbatzan. Uztailaren 24an ezoiko osoko bilkura hori deitu da, eta abuztuan osoko bilkurarik egingo ez danez, seguruenik akta hori ez da onartuko irailera arte, eta irailera arte itxeron beharrean akta publiko egiteko eta eztabaidatu direnak azaltzeko erabaki dugu bideo hau grabatzea laburbiltzeko guretzako azpimarragarrienak diren puntuek. Osoko bilkura horretan landu dugun gaietako bat edo puntuetako bat adibidez izen da osoko bilkuren maiztasunarena. Guk horren aurrean emendakin bat aurkeztu gendun, uste duguleko parte hartze eta gardentasunean sakontzeko asmoz eta herritarrak osoko bilkuretara bertaratzeko erreztasun gehiago eukitzeko asmoz proposatzen gendun osoko bilkurak arrastiz egitea, eta emendakinean hori ze proposatzen gendun, arrastiko 6:30 egitea osoko bilkurak. EH Bilduko kideon eta Elkarrekin Podemoseko zinegotziaren aldeko bozka bakarrik jaso dago emendakin horrek. Hortaz ez da onartu eizen eta bai ordea alkatetzatik egiten den proposamena. Beraz, ametik aurrera osoko bilkurak eguerdiko 1:30 izeten jarraituko dabe. Osoko bilkuran landudan beste puntuetako bat, izen da organu kolegiatuetako ordezkaritzak eta zehaztea eta horrek osatzea. Eta guk honen kontra bozkatu dugu. Gobernua osatzeko EAJ eta PSren artean dauen akordio horren ondorioz, ikusten dugu desoreka handi bat dauela indar politiko bakotxak dekogun ordezkaritzan. Eta evidentea danez desoreka hori kasu honetan PSren alde doa batez be. Izen bere, EH Bilduk 2270 boska jaso gendu zen bitartean eta PSek 294 boska. PSek organu kolegiatuetan EH Bilduk baino ordezkaritza eta pisu simboliko handiagoa deko. Hortaz, guk honen kontra boskatu dugu, ulertzen duguleko ganera puntu honen alde egitea izango zala de facto onartzea PSE eta EAJaren artean dauen akordio hori eta ez dugu ezagutzen akordioaren edukie eta guk ezin dugu honen alde egin. Beste puntu potolo bat dedikazio esklusiboena edo liberazioena izen da. Guk hor konfliktorik handiena soldata edo ordainsarien kopuruan dekogu. Alkatetzatik egiten den proposamenean proposatzen dabe 6% igoera bat eta kasu horretan alkatearen soldata geratuko zen 71.084,81 eurotan, bi alkate ordeena 63.922,42 eurotan, 150 dauen alkate orde horren kasuen 31.961,21 eurotan, eta oposizioko zinegotziarena 45.805,50 eurotan. Guk aurkeztutako emendakinean proposatzen gendun soldatak egokitzea. Emendakin hau esan onartu eizen, EH Bildu eta Elkarrekin Podemoseko kideok bakarrik bozkatu gendun alde, eta hortaz alkatetzatik zuzendutako proposamena eztabaidatzera pasatu ginen eta onartu eizen zen gure eta Elkarrekin Podemoseko aurkako boskakaz. Eta bukatzeko landu zen beste puntu garrantzitsuetako bat izen zen liberazio eta zaparte gainontzeko zinegotziok eta talde politikok gure jardun honegaitik jasotzen dugu zen ordainsariena. Emendakine aurkeztu gendun eta emendakine horretan planteatzen gendun esan aurreko agintaldien egon diren kopuruek mantentzea, igoerarik ez aplikatzea eta sortu diren kontzeptu barri horrek indargabe iztea eta kontzeptu horren gaitik ordainsaririk ez jasotzea. Guk aurkeztutako emendakin hau esan onartu izen, horren alde bakarrik bozkatu gendun EH Bilduko zinegotziok eta Elkarrekin Podemosekoak, eta hortaz alkatetzatik zuzendutako proposamena izen zen onartutakoa. Gatsa da edo ezinezkoa da guzti zehatzak izetea, baina guk gitxienez, kalkuletan dugu gitxienez, honek suposatuko dauzela
Arlo honetan, bai soldatak eta bai ordainsari honek eta talde politikoen asignazioak kontutan hartunde, honek suposatuko otzola Mungiako udalari urtean 64.000 euro gehiago inbertitzea honetan, eta horrek ondorioz agintaldien suposatuko dauzela 255.000 euro baino gehiago.